Gipuzkoako Foru Aldundiak badu hondakinak kudeatzeko estrategia integral iraunkor eta garbia. Horregatik ez dugu egingo Zubietan errauskailurik. Horregatik Zubietan tratamentu mekaniko-biologikoko planta bat eraikiko dugu. Bergaran ari gara epelen ere kompostaje plan bat. Gipuzkoan ez da toxikorik erreko. Eta horretarako gaur egundaren zabortegi toxikoak itxi egingo ditugu. Zarauzkoa, Urtetakoa, abenduaren 23an itxiko dugu, eta datorren urtean, 2015 Sasieta eta Lapatx ere itxi egingo ditugu. Hori da gure eredua, eta nik uste dut gaur egun munduko teknologiarik aurrerako jenetikin egiten ari garela. Zaborrakin kudeaketan horreneko paso oso garrantziko ematen deu, zabortegia bat izterako garaian, eta Martinek esan duen bezala, plana honekin ikusten deu gu beste eredu bat jarri dugu mai gainen, eta konplitu egingo dela eredu hori entzat, eta Zarauztarrentzat nik usten dut gaurko albistea oso posgarria dela. Oan egongo gea, amengo bizilagunakin oan egongo gea, eta aurreneko bintzat pixkate itzen dugune zeakin, beak guztua daude, ja 40 urte o 40 urte zabortegi irikita asko aguantatu du amengo egoera hau, ez? Eta bintzat oain errealidade bat bihurtzen nahi da, lehen esan duen bezala Martinek, ez? Eredu hori aldatu deu, ikusi deu, gure zea, kumplitu ingo deula, hitzez hitz esandakoekin.